Txoriak maite ez zituen erregina. Dakizuenez, Maribonbin nonbait herri erresumako erregina zen, eta oso genio txarra zuen. Gutxien gustatzen zitzaiona, udaberria zen. Loreak, txoriak eta abar. Nik Maribonbin izena eta erresuma honetako erregina naiz. Nik erreginaren zerbitzailea harinean izpetzaraz. Ikirit hori kantaria nauzue. Txio, txarra, txarra, txio. Eta nik iten moten historia parta. Berriro ludo udaberria. Pasadazki! Pasadazki! Hau zerbitzaile moten. Atxi! Hemen nauzu ene agurgarria. Naizta berandu heldu. Entzun dizut ongi, baina rapidot daukat ene Maribonbin. Zergatik dauden lehiak zabalik atxiz, badakizu alergia diola udaberriari. Baina udaberri uzaina oso atzerina da, egin maitea. Itxiza zu berehala! Udaberria oso nahi da txoriak agertzen baitira. Ez du txori kantarik entzun nahi. Zerbait abestu! Aldapeko zagarraren adarraren ongi, baina zankiago! Puntaren puntan, txoria zen horren kanta. Esan diozu! Txiruriruri, txiruriruri, norkantatuko ote duzonu txori. Mingaia moztuko dizun lotxagabe hori! Baina ni... Zergatik aipatu dezu txoria! Ejem, abesti horrela duenako. Alternatik! Agudo! Banoa, bai, orain izenoa. Alternatik! Zer gaztelu tristea? Nire kanta zabaituko du. Txori bat! Kantari nagonik, ala zaitez mesetez, hemen Maribonbin. Udaberria badaukede, ezin dut gaztelurik iritsi denik? Hau sortean erea! Patxadazki! Hemen nauzu ene argitzua. Puntari estario matriatu! Azkar! Ekaliko dizut bai, orain txena abidatzen da. Automatik! Dizko ez horretako gorez. Gustareke kantatik ondo berriro, zergatik ez da? Aldapeko zagarraren adarraren puntan, puntaren puntan. Kaixo Maribonbin, zertarako barren dut. Etorri kapura txori hori hiltzeko. Hori euskeria da bat niretzat. Bai, ez da eririko berena nahi dudarik gabe. Erregina furra, erregina ipurterre, beti dago azerre. Txikia izenaren ez dut utzik egingo, Kontxo. Zaf. Klan. Kontxo. Ara, Maribonbinen delako kristala. Erregina furra, furra, hori txakur muturra. Jaurtik ezia, demontre! Zaudete lasai, ikusiko duzue, oraingoan ez dut utzik egingo. Zaf! Plan! Bajilla erdia, apurtu zituen ezin hobea. Estare traketxa! Ondo zuzendu bezia! Eguzkia pare daukat eta ez dut ikusten usten.
marka. Non ote dabil. Ah, hemen dabil. Ez, hemen dabil. Hortik. Zaz! Bum! Hau da lotu duzuna, eguzkia itzali, zerbait asmatu nastez, hemen maribondi.